Kaixo launak! Busti, gure Blaitu Klubeko lehenengo programa. Txatuko duzen bezalak, Blaitu Klub, Busti programak atal desberdinak ditu. Bada, zulertuta. Eta abesti horiek zeintzuk izan. Guazeneko 10. Denboraldiko abesti berria. Laugarren edazken proposamena izaroren isa eta besteak. Gondolo. Una zenori. Gur guazen eta gur basakabi. Eta agur edorta eta aguna aner. Eta agur edorta, aguna, jolines! Agur aner, agun argur. Eta garazi. Eta mate, eta gaurko lau proposamenak erakutsi. Toke mate, eta gipuzko jondinez ez denar gomoratzen eta ikusi bat. Gaurko lau, bai! Anboko toda, neumo eta kukaikoe. Eta kukaiareki. Zarazo zaia eta bengoren. Ai. Ugarren eta azken proposamena, guazeneko azken kontz. Abestia. Hasieratik. Gaurkoan abenduaren 27an Flight Clubeko webunean sartu eta kako. Lau arrastoak. Ai. Hau arrastoak. Ai, hauexek. Berta López. Ai. Zorionak Berta, Blaitu bisera zuretzako. Ondo izan. Blaitu min. Kaixo. Zer daitezela gure lehen txalentxan parte hartu dutena. Zer daitezela gure lehen txalentxan parte hartu dutena. Zer daitezela gure lehen txalentx honetan parte hartu dutena. Eta zer daitezela txalentxa. Bigarren miluzes lehia... Nazka, gala... Eko den garren... Dela, lehiaketatik kanpo galdituko zea, zabe. Lau, iru... Ira ba! Batetik musikaz blaiatela izango dugu. Eta boladan daude lau abesti berri hauek. Zik, musikaz blaiatela izango dugu. Lau abesti berri hauek datoz boladak. Eta bozkatu egingo dugu eta abesti gogokoena ikastelako zanera. Pa, gogoratuko... Eski... Uztet? Batetik musikaz blaiatela izango dugu.
gaurkoan horiek ikusiko ditugu, sartu bidea! Sartu bidea! Alde batetik challengeak eta beste batetik korapiak errepika. Eta azterketa eta aldea izango da omendua, euskara. Azterketa gehiatzen zain, haupa, ez azterketa. Azko erronka izango da kartel horiekin bideo bat grabatu beharko duzue. Eta... Zuten bezala, gure iparraldeko lagunek zailtasunak dituzte azterketak euskara ziteko. Parte guzti... Eta... Bixera bat. Hau ez ozketan. Daitu bixera bat. Zertaz ari garen, ba eman erantzuna Loreta ikastola.eus blaitu kluba atarien. Apriak 8 arteko epea duzu. Zu zertaz ari garen, ba eman erantzuna blaituko atarian. Aixo laguna! Ai! Venga, hace! Zubiak ere egiten bat! Lehiaketaren txanda! Ba orain! Ai. Bai, ez dudan trenean kremaiera edo eta oinez zigotzeko. Bai, ez da! Trenean kremaiera! Kaixo, bueltan grara, bale. Gorrik. Zorionak, Markel eta Markel Redondo. Zuretzat 30 euroko bonoa eta blaitu bixera. Hirugarren eta azken... Ikastolaren egunean izango delako finala. Gainera zuzenean. Areto nagusian jokatuko. Ba, zatozte, animatu eta... eta bitartean, blaitu mingainak. Eta guztien. Hemen da hirugarren eta azken bustialdia! Kaixo laguna! Ai, guztu. Bere euskara. Euskara eta blaitu kluba mingainetan bustitzeko. Eta zuen, bustialdi. Zango non oporre da... Udan ere euskara. Eta blaitu kluba mingainetan bustitzen laguntzeko, eta zuek preso bete bajarra diakareta. Udan ere, blaitu kluba eta euskaraz laguntzen bustitzeko. Kexa, Telmo. Osamenak eta eta baliabideak eta... Zer gertatuko ote zaie gaurkoan gure pertsonaiei? Ikus ezagun! Txelo bero bat! Aitatxo! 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 Ama, frontera noa ala! Ala bebeko lagunarekin! Leire, itu? Yo, Mikel, ¿quieres venir a...? ¡Uy! Demora, pixka gauka, gauka. Hau, babua. Babua. Gero ni... Ai! Gero esaten du, nina izela da. Nina izela kaukua. Kaixo, kaixo! Musika hola... Musika hola... Laguntzarekin.
Bai. Eta etxekoekin. Eta gero ikastelako sarreran egongoen kaixan sartuko ez. Lagun guztiak egiten lehenengo hitze euskaraz. Lehenengo. Ondartzan. Kampinea. Ondo pasaporra. Baita madalenak ere. Itzue, aurten moudan ere lagun berriak egiterakoa. Kampinea. Zerango itzo ez di euskara. Horren ere. Ribera Antelmo, ba honekin bukatu zate ba.